Gerra garaian ezkaba gainean, presondegi izugarria egon zen. Ondoren gaztetxoan nintzela, soilik soldadu talde bat zegoen, etxe asko eraiki zituzten, herri txikitan, ezkabapean, auzo berritan, ezkabapean. Ezkabapean, mina tapozan eure bihotzean. Ezkabapean, mina tapozan eure bihotzean. Mundu batean eroetxea, bestean berriz tren geltokia, lanarekin etxitzen etzena, aizeritik kanporatzeko, ala ziegan sartzeko. Ezkabapean, mina tapozan eure bihotzean. Ezkabapean, mina tapozan eure bihotzean. Kuartelak irigunetik aparte, eraiki behar omen zirela. Ezkabapean kokatu zituzten, eta orain espetxe berria. Baietz asmatu non jarriko, bai non jarriko. Soain txantrea, berrio beiti, berrio zar, errotxapea, atarrabia, santu zelai, haintzuain artika, guztintxuri, errotazar, ezkabapean, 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 mina tapozan eure bihotzean.